Desbrozado naiz baina badaukat axurra. Erabiliko duzunik ez da hain ziurra. Bai modu rustikoan lantzen dut nik lurra. Nola landuko duzun badaukat bidurra. Beraz baratzaren bat baumen daukazula. Babaizati txiki bat eta ez da burla. Plastiko azpian gordeta duzu tipula. Hanguakin betetzen ederki kazula. Plastikorik gabe eta ekologikoa. Beraz daukazula dieta makrobiotikoa. Erdia galdu egiten zait gauza logikoan. Ikusiko nuke zure frigorifikoa. Baino pentsa dezagun baratza hona dula. Etorrita uste dut gustauko zaizula. Ez dakit sinistu behar dudan pelikula. Zuetzera hainbeste makurtu sekula. Gerria altu egizuk baratzarako. Aitxurra ikiten luze bat ipini beharko. Hobe gere zibiltzen baratzatik hango. Julio muitzen badaki nahi duen erako. Gerezia ere zalta alimentu ona. Gustora egoten da gustatzen zaiona. Niretzat ona izaten da arbolean dagona. Gozoa bada gure zoriona. Zuk baratzik ez dezu baina behorrak bai. Aurten erdia gantzu dauzkat eta ai. Haiekin pasiatzen hartzen du honek jai. Maialen gehitxo esatea ere nuke nahi. Behor bat badut sartzeko prezio honean. Nik igerriko diot beiran agonean. Flako dago baino dago gizen sakonean. Zeukitzen dezu ba hortxe egonean. Jaten eman bertzaio bai gizen dudadin. Kebaberak jaten du nahi duenarekin. Gainean hilo eta joango naiz harin. Zintzarrik egiten dio tolonetatik. Txakur bate badaukat sargai aspaldian. Lanarekin gustora ez zaude agian. Etzaten data gero nola jarri abian. Nagusi eskasaren txakurrak zer dira. Honek dena saltzeko, honek nahi du festa. Pobreak behar baititu patrikan bipesta. Diru faltan ote zauden oixen ere kezka. Hainbeste faltar ez daukat eta lasaineska. Zure etxean ez aldago ezer esantzeko. Etxia egile esan dut triste antzeko. Nik erosiko nuke naiz merke antxeko. Tipulatxo batzuek nere baratzeko. Hortik aurrera ez da besterik ernanin. Seguru altzaude egin ezazu alegin. Hemen ze berri dago nahi nuen nik jakin. Ez alduzu nahikoa entzun dagoakin. Nik uste repaso bat eman diogula.
Galdutakoak badauden sekula. Obegero segitzeko deskansa zagula. Gabon berriro ere ari gara ari, denbora moteldoa entzun dizut adi, baino gaur bezalako persozko afari, batean ari behar denean kantari, obez begiratu ordulariari, obez begiratu ordulariari. Gauak izaten ditu mila gauza ea, ordu bat aterdia eta gu asteak. Oik ebaki dituzte sastraka eta pelak, orain plazer gehiago ez lezaketeak. Bihar inortxok ez du lanik egin behar. Bihar inortxok ez du lanik egin behar. Bihar jaieguna da, bihar zein lehenago, ta jaunak esantzunaz goatutan nago. Igandetan egin jaitaldela gehiago, bihar dugu denak jaita ala nahiago. Zetakidala hemen apezik ez dago, zetakidala hemen apezik ez dago. Apaizik ez aldago, oinoa ala fede, txampainekin ospatzen duturi alegre. Zertako hainbeste credo ta hainbeste fede, apaizik ez badago beraien mesede, ez da eta egongo pekaturik ere, ez da eta egongo pekaturik ere. Pekatua etzaio hemen gorrotoa, baina kalma dezadan nik nere prontoa. Igual saioa etzun bere gustokoa, apezik ez egola ta egin dut potoa. Igual izango zen nere ondokoa, igual izango zen nere ondokoa. Apaizik baldin bada izango da bera, atorbentzak indauka apaizan tankera, eta lanian dabil bestera batera,
etiketa ez dula jarrita. Jartzen du semisekotan nere kritika. Hau edaten duena kopata guztita. Etxera joango da ederki ustita. Etxera joango da ederki guztita. Alaren salusetik jotak edarraigu, igual sekatu guri egin behar zaigu. Txampaina edatia destinoak nahi du, kaba katalana da eta aitu. Edan da igual zerbait kutsatuko zaigu. Edan da igual zerbait kutsatuko zaigu. Ia bat zeo zerron kutsatzen diguten, onak luzaroan ez durrako irauten. Kabazko botila ok aize gusto duten, uraren prezioan merke baita aurten, igual Bilbokoek ekarriko zuten. Igual Bilbokoek ekarriko zuten. Nazio artean zun saionek diztira, eta bikote batek bersuen desira. Bilbotik etorriak sorpresa handi da, bidean kurbatan hor mila jirabira, GPS eta guzti alegatu dira. GPS eta guzti alegatu dira. GPS-ak esan du zaudete hor ia, eta kumplitu dute arek igorria. Nik gauden denon partez goxoak horria, herri txiki ontara belar jatorria, eman hain izueke ongi etorria. Eman hain izueke ongi etorria. Irratian ez duten ez ontaz aditu, goizez belarra mozten ez dira aritu. Ostalik hartu duten ez dute argitu, zaletasun osoan aldira oinarritu, edo azkarateraino zerkekarri ditu. Edo azkarateraino zerkekarri ditu. Hemen zalantzak daude zergatik zetozen, nola Bilbo aldetik asko ez datozen. Elkarri riparrez jardun dira ozen, nik laztantazuk musu
goxonetan goxen, igual etorri dira viaje nobiosen, igual etorri dira viaje nobiosen. Zertara etorri diran, ez baitute esan, bertsozale dirala, diot nik defentsan, txalo batzuk jotzera, gozatu genezan, edo igual Iruñara, abituak gotzan, tatalun furgona aberiatuko zan, tatalun furgona aberiatuko zan. Ta arribe artera eingo zuten kola, kotxearena baita Kristoren tombola, Bilbora itzultzean ala edola, arren esaiezue ezpada ajola, Naparroan bersoa bizirik dagola, Naparroan bersoa bizirik dagola. Berso saiota mendi, ze plan borobilak, hor asmatu dezute aineska mutilak, azkaratek ez ditu Bilboko ezkilak, baina bai otorduonak eta altxorpilak, berso zale biziak ta arkume hilak, berso zale biziak ta arkume hilak. Hemen bizirik daude zale ta oiasko, hau da gure mundua beti benetazko, Bilbotikan onuntza, ez egin zertako, zorionak biorita eskerrik asko, zoritxarrez ez gaude horrelako asko, zoritxarrez ez gaude horrelako asko. Egia da ez dugu guk elkar entzuten, gehiago gabiltz kanpuko batzui erantzuten, ta bi Bilbota hemen ze sorpresa aurten, holakoak ez dira askotan jarduten, herri txikin pernondi ikusiko zuten, herri txikin pernondi ikusiko zuten. Guk asmorik ez dugu hori itxusteko, hemen gaude egia batzuk biluzteko, ta ikusiko bazuten
nork ez du usteko. Igual etorri dira loidi ikusteko. Besten tartean loidi ere bai jakina, hemen izan liteken jaunik egokina. Orain artean bertan oso gizon fina. ETB-n atera da famoso egina. ETB-n atera zen onenen antzeko. Loidi ez da ibiltzen aurrekoz atzeko. Metroko soka dauka pizatak batzeko. Ta sobratzen zaiona pakak egiteko. Horren buruan ez da horren bestelaino, argitasuna heldu liteke onaino. Bina metroko sokak ote dauzka baino, txonkatiletan hasi eta leporaino. ETB etorri zen tirri eta tarra, voluntarioik etzela kezkatu xamarra. Nik uste dut merezitun txalo beharra, bera da baiezkoa emantzun bakarra. Bestek ez irteteko zertzen uten aurka, pantailan azaltzea ez ote da mauka. Azkaratek jarriko zunan bere marka, honek infernu handian itxurik ez dauka. Igual Bilbokoentzat edota arena, kontu nahiko zaharra igual zatarena. Naiz da beti hobea den bestearena, zergatik lotxatu hori da karena. Inork ez zula bertan azaldu nahi tira, hola da ETB-ko programen mugira. Naiz eta ez azaldu bato bisikira, azaltzeko modukoak ziur egongo dira. Orain jarri dira denak izerditan, ai begiratzen da biztaze alderditan. Igual duzata edo galtzerditan, ai etorri balira gaur 8:30. ETB-ari da oso pista onak galtzen,
galtzen. Panorama honek goiza ez aldu igualtzen. Naiz saio hortan gazteak ez dira nazaltzen. Egia da Maialen behin esatekotan, hor gazterik ez dela irteten askotan. Maiari begiratzen jarri naiz kolokan, estrangeroak ere badaude mai hortan. Bilboko bikoteak amaika entzute, baino besteek ere hortxe dihardute. Bedaioko kuadrilla dala esango nuke, azkeneko metroa ze ordutan dezute. Hartu behar zenukete pixkaten asperen, Maialen berriz hasi artean bederen. Bedaioko kuadrillaz zepozikan garen, txinon representante torriko ziren. Bedaio edo amezketa da dudan dagona, hortik apartzekoa etzan ezer broma. Txinok izan behar du bertsolari ona, nire iritsi zaitaren bertson sona. Haren berri daukazu eta igarrita, zeunden zer zetorkizun bera etorrita. Ez zaizu borobildu baina gaurko zita, lau berso zekartzan ta buruz ikasita. Iaz izan omen zanaren ikustea, bertso sorta bota omen zuen ilustrea. Badegu Julio hemen nahikoa gaztea, ta hobe ez dagoena pakean uztea. Hortan arrazoi duzu Maialen laztana, hobe pakean utzi hemen ez dudana. Jendea tentatzen hartu dugun lana, zer pasako algara letxeroan gana. Puntua jarri da ezin erretira, erdiko maiontatik ezkerralderdira. Horko andre eta gizon jakintsuak tira, oikaraitz baiarako hipiak aldira.
Nik egia guztia ezin dut azaldu, bai baina bada ezpada belarrik zabaldu. Hor bada bikote bat ez dena galdu, pitxirik behar bazenu badago nor txaldu. Pitxigileriko te dago hortaz zerba, politak einezkero badago aukera, baina ez esan neri Julio, keba, nere zaidagoenak joko luke kiebra. Ta pitxi hoien gaia bersotan jasorik, bapaten ohartu naiz ta erdi itorik, naiz eta belarrian baduzun zulorik, inoiz ez duzu jartzen belarritakorik. Bina zulo badauzkat 15 urteko, hippia nintzen eta ala jarduteko. Zulorik ez nuenik etzen dun usteko, bi uztaientzat eta batzu entzuteko. Ez zaidazu lakarri kopeta belzuna, berso horren testigu zen hauen eskuna. Orain botako dizut bersorik prestuna, ez dago belarririk zulorik ez duna. Nik behin baten nebilkin uztaien diztira, klin egiten zuten pausoen neurrira. Orain entzutekoa soilik daukat tira, entzutez dutenak emagina badira. Ez delako nahikoa esatea soilik, trukean belarria behar da zabalik. Hau esan gabe hobe naiz nuken isilik, nik badaukat pirxin bat titian txintxilik. Ia gure saioa genunean buka, ze aportatzen dezu hori kantatuta. Zuk puntan nonbait zulatuta, jendea utzi dezu desorientatuta. Bersoz naiz ta erantzi nahi nuen nikia, igual hau hautzi dut sobran irikia, baina uztartu nahi nitun hemen polikian, lehenik letxeroa eta gero titian.
Honek nahastu ditut zeru eta zoru, animatu da eta ze eingo diogu. Stripteasik ezazu egin ala modu, festetan goizaldera igual egingo du. Jendea zer pentsatuz orain dabilean, titi puntan koloreta ondoko hilean, naizta egin zidaten postura zailean, tatuaje bate badut ipur masailean. Presentatzen zerana hain itxura finez, barrutik makarra bat, pixka bat gutxinez. Olako aitorpena bersotan eginez, lorik ez dugu egingo gero jakin minez. Tatuaje adoreak ni hantxe biluzik, jarri ninduen nahiko postura itxusin. Tatuajea egin zidan tinta eta guzi, baina ze jartzen duen ezin dut ikusi. Markatuko zintuen behiak bezalaxe, Kanpaina pasatzea naiz ez dago naixe. tatuaje bat daukadaz esklusiba klase. Zuk egin behar zenuke agian alaxe, ze jarriko zenuke zuak tatuatuta. Orain momentuan naiz ezin pentsatuta, Ba pentsazazu pixkat hasi eta buka. grabea da idaztea ezin aldatuta, nik egingo nuke bat kendu litekeena. Bai bainoa ze xarma tatuaje horrena. Hasi eta bukatu egiten da dena. Nik aitortuko dizut egin zidatena. Bitz jartzen dituta lotxa ematen di. Hau pausasuna edo pentsatu dut lehendik. Sentimentu gehiore badaukat barrendi. Ordu naupa ezkurria. Zuetzeralako haine romantikoak. Zerbait esan nahi eta ez hartzen nahikoa. Tatuaje eta guzti hau gizon tipoan. Ez zait inoiz ahaztuko egin irikoa. Lehenengo hitza jota izkiaz hasten da. Ni jota uzten nauzu garbi esaten da. Benga asmatzen saia zaite pixkat benga. Jotake hori behintzat izango etzen ba. Nun esan dezu zehatz pintatu zendula. Ikusi nahi alduzu nere karatula. Jende aurrean ez dezu azaldu sekula. Han ibili zen horratz eta espatula.
Julio ipintzen du lehenengo hitzean. Eta igual agosto gero segitzean. Bersoa ez zaio irten kolore grisean. Poesia egin leike moduan hitzean. Julio jartzen badu urrengoa soto. Egozentrismo hori nik ez dut gustoko. Ze automaitasunta, ze autogorroto. Hori jarri zan banu eingo nuken poto. Bigarren letra hemen izkiaz hasten da. Orain Maialen esan zazu, venga. Aber Maiaren kendu begitako penda. Julio maitea edo izango omen da. Hemen adarra jotzen ederki aizera. Hala egin behar baita hemendik aurrera. Hori sinisteko danatera airera. Humorea ekarri behartzen bidera. Garbikera bedi ez dut tatuajerik. Ez dute jakin minik, ez dute ajerik. Oain denak utzi ditut tristuraz beterik. Pentsatzen ari dira ez kendu trajerik. Hoi beste baterako hobe da ustea. Tazu pentsatuak duzuzuk erakustea. Ni naiz pertsona duin eta ilustrea. Baino aukera bat da bersoz biluztea. Tatuak edo pirtzinik baote daukazu. Festak diran garaian enterauko zehazu. Hemen festa da eta esantzazu haizu. Hemen festak noiz diran egidazu kasu. Ze garaitan dituzte festak azkaraten. Ba Julion dituzte esaten. Hemen bukatu behartzen duzu bueltan baten. Festak iristeko haize gogo daukaten. Hemen eguna dute 7 de Julion. San Ferminetan alda, ala esan zion. Bersoak ebadauzkate, hemen zen berso on. Festak ta Julio hemen beraz bizorion. Etorri beharko da urteren batean. Jarriko algaituzte eskaparatean. Ze festa izaten da plazara joatean. Festa segura ez da izaten kaltean. Bueno, festa egiteko gogoatu nantzat. Hemen aurpegietan tristuraren antzak. Hemen ongi egite hoi dituzte dantzak. Baita afariak ta bersotako saltsak. Giro ona dezute bai zuen herrian. Bueno, tatuajerik baldezu gerrian. Jakin nahian atzapar zorrotzak zerdian. Hemen nabilelako ezinik herrian. Eta esan didate hori galdetzeko. Geratu behar dezu besteren antzeko. Venga, aitortu hemen baitzaude etxeko. Kebaia garaia det kotxean sartzeko. Hori kontatuko det berriz etortzean. Beraz utzi behar duzu jendea gosean. Goitik bera joan behar det ta zuzen kotxean. Zuzen joango zaren ez dakit gauean. Bueno da, zer egingo dugu jak gehiago. Ni esku mugimentuz nekatuta nago. Gaur egin du lan, inoiz egin baino gehiago. Hainbeste egia enun nik egin lehenago. Jendeak ere lotan nahiko duta joan. Que
duten lo igual urrengoan. Jeikitzeko lotxetan elkarren ondoan. Pixkat arrimatzeko aukera behingoan. Elkarren ondoan ze gustora zaudeten. Beraz harreman hori ez dadila eten. Segi behar genuke humor eta ezten. Ta ete benzek gezur esaten dituzten. Zerua da infernu ederra zen dena. Gezurra da infernu horrek dun kondena. Oain ondo bukatzea genuke onena. Orain azken agurrak ta etxera hurrena. Eskerrik asko denori, naiz eta eskerrik askori, horrelako egunetan ez den izaten askorik. Etxera pozik joango gara, okertu gabe besorik. Zuen barruan tatuaturik gelditu bada bersorik. Herri denak desberdinak, inoiz ez plaza berbera. Pozik igo naiz gora ta gustora joango naiz bera. Eskerrik asko etor liteke azkarateko partera. Afai bikaina ta giro ederra, bersotan saiatu gera. Bersoak horixe daukazu zena eta okerra. Eskerrik asko denori Araba azken eskerran. Naiz ETB bat alegindu zen, ta den audientziz liderra. Programa baten ez dakabitzen, baiara honen ederra. Bertako bizi moduan eta bertan